Bueno, arratzaldeon, gure gonbidatueri eta saioa ikusten zauzien pertsonari. Gaurko honetan, Iskamizkaren eskutik nahi dugu solasalditxo hau COVID garai honetan hezkuntzan duen egoera edo eraginari buruz berbagin nahi dugu. Bueno, Iskamizka elkarteak herritartasun kritikoa eta kontzientzi soziala bultzatu nahi du. Eta nahi duguna apurtxo bat da, kezkatzen gaituen egoeratan hitz egin eta solasaldiak izan. Informazio desberdinak eta iritzi desberdinak. Hasteko, gure gonbidatuak aurkeztuko ditugu. Estibaliz Degas González, psikologoa da, aditua da umeen garapenean, eta hauen garapenean eman daitezkeen psikologikoki eta emozionalki arrisku edo zailtasunen prebentzioan. 23 urte luzeko esperientzia dauka, Haurdun elkartearen sortzailea izan zen, sortzailetariko bat, eta bera psikologa terapeuta da, terapia desberdinak, ume, gazte eta familiekin lan egiten duzu, ez da, ez di? Eta bebai, 2 seme-alaben amazara. Ainara Madariaga, 2. hezkuntzako irakaslea, eta zara nerabe baten ama. Horixe, bai, neu bakarra. Eta, ni aurkezle moduan, Leire Goikolea, irakaslea naz, haur hezkuntzan, eta 3 nerabe eta gazteren ama. Eta egia da, profesional moduan eta guraso moduan eta ama moduan ere, ikusten dugu egoera honek kezkatzen gaituena, ez da? Bueno, hasiera emoteko, gero pasatuko dutzuet txanda, gogoratu nahi dugu ikasturte hau zelan hasi izan, pasadan ikasturtean zelan amaitu zen, eta egia da egoera pentsatzina izan zen, eta oso ikastetxetan, eskolatan egoera larria izan zen, eta benetan hango langileak borondate onarekin eta bebai, baina apurtxo bet neurriz kanpokoa zen, ez da? Izan zen gauza ez ezaguna eta zenan kudeatu ez genuena jakin. Pasadan ikasturtean konfinamentu egaz egoera danok dakigu esan barik izan zalda gogorra jente askorentzako, baldintzen arabera gehiago du gutxiago, ez da? Esan nahi dut konjuntura eta familiaren baldintzen arabera. Eta aurtengo ikasturtea hasi zenean, apurtxo bat deskolokatuta segia izan zen planifikazioa esan izen denporaz eta apurtxo bat larri ibili ginen eta abiatu zen ikasturtea. Eta egia da, ikasturte honetan zabalik egon dira ikastetxeak, eskolak, eta hori baloratzekoa da zebenetan igual egoerarik eskazena zen eskolak sarratzea, ez da? Orduan hori positibo jartzen dugu, baloratzen dugu, eta ikasturtea eman da eta amaitzen doa, ez da? Baina, alan dabe, bai kezkatuta egon gara eta gaude, egoera horretan ikasleak eduki dituzte, neurri zorrotzak eta momentu baten gogoeta hori da, ez da, neurri horietan eta egoera horretan eta panorama honetan eta pandemia honetan, ze eragin eduki alduen garatzen doazen pertsona, ume eta gazteetan, ez da. Eta apurtxo bat horren inguruan nahi dugu berba egin, eta gogoeta eta solasaldia, bai? Guk esan nahi dugu, guk ikusten dugula osasune era integralean ulertzen dugu. Osasunek beran dimentzioatan, dimentzio fisikoan, fisiologikoan, dimentzio psikologiko eta emozionalean, eta dimentzio sozialean. Orduan, hortik abiatuta eta hor kokatute, hasiko gara apurtxo bat, galdera erantzunak eta edo
edo bakoitzak nahi duguna partekatu eta komentatzeko. Estibalitz, edo esti izena nahi duzu? Nahi duzu mogen. Estibalitz, zentzu honetan, umeen garapenean kezkatuta gaudenok edo pentsatzen dugunak hori hau doainik bezala izango, ezta? Eta ja entzun dugu, bai olakoak ez. Zure ustez, zer behar dute ume batek edo umek osasuntzu garatzeko? Bueno, erantzuteko hori garrantzitsua da kontutan hartzea, irudimentsio horiek aipatu dituzuna, psikologia, emozionala eta alde fizikoa eta soziala, laurak dauz guztiz lotuta. Ez dira konpartimento batzu, orduan bat badago txarto, besteak dauz txarto be. Orduan, kontutan hartu behar dugu, ume bat ondo garatzeko, egin behar duguna da bete bere oinarrizko beharrak. Zintzu dira behar horiek, badira nutrizioa, atsedena, sexualitatea desberdina arlo guztietan, baina dau jaiotzen direnea, jaiotzen garenetik, hori da. Hori gertatzen da behar guztietan, hori izan dudana, nutrizioa, atsedena, sexualitatea, segurtasuna eta parte afektibo, edo maitasuna. Orduan gertatzen dena da, behar horiek beretzen badira, umea sentitzen du bera merezi duela zaintza horiek, merezi duela besteekin erlazionatzea eta eskatzea behar duena, lortzen du, eta etorri den mundua atsegina dela. Orduan hori da oinarri on bat, gero bere osasunerako hori esan dugun arlo guztietan. Eta behar horiek ez badira betetzen, justiz kontrakoa sentitzen du zaintze gauza horiek ez duela merezi, ezin dela esertarako balio behar dituen gauzak eskatzea ez du lortzen, eta handik sortzen du askotan esaten duguna da indefensio ikasi eta indefensioa ikasi eta ume batek sartzen badu eskatzen behar duen maitasuna, behar duen gaixotasuna, behar duen arnasa eta denbora osoa ikusten du ezin duela ezer egin hori lortzeko, azkenean ez du saiatzen. Eta gertatzen dena da, gauza horiek gertatzen badira nagusia garenean, baina aro horretan, umeak oso... Hori da, eta hori, portaera hori, edo jokatzeko modu hori, pentsatzeko modu hori, mantentzen da bizitza osoan. Orduan hori kontutan hartu behar dugu. Osa, instalatu egiten da, ez da pasajeroa, ez da momentukoa, instalatu egiten da. Hori da, bai, momentuan dauz jaiotzen garenean, dauz pentsatzeko, sentitzeko eta konportatzeko edo jokatzeko modu asko, eta depende zelan betetzen direzen beharra horiek ala ez, geratzen gara muga batzuekin arlo guzti horietan. Orduan, zure galdera zer da garrantzitsua garapen on bat eukitzeko, beharrak horiek betetzea, emotea baldintzak horiek betetzeko. Eta gaur egun egoera honek agintzen dien eszenatoki inguru baldintza eta neurriak eta ikusita, ezagututa, psikologiaren ikuspuntu horretatik zer esango zenuke edo zer kezkatzen gaitu. Aipatu ditudan haietako pos beharra, kontutan hartu behar dugu, batez ere zer gertatzen ari da segurtasunarekin eta afektibitatearekin. Zer dira gehien ukituta egon direzen edo gitxien bete direzenak baldintza horiek betetzen badugu. Ze alde batetik, afektibo aldetik edo segurtasunaren aldetik gehiago behar dutena umeak, batez ere ume txikiak, da hurbiltasuna. Ez que, klaro, etxe egiten da adibidez segurtasunaren distantzia. Zein da segurtasunaren distantzia kontutan hartzen badu guzti hau? Besarkada bat. Eta gertatzen dena da,
lehenengo urtean, sortzen dira lehenengo pentsatzeko erak esan dugun moduen, ze pentsatzen dugu bizitzari buruz, ze pentsatzen dugu ni naizenari buruz, ze pentsatzen dugu zer den besteak. Orduan, hartzen baditugu orokorrean neurri guztia, kontutan hartzen dugu mezuak ematen duena da ni arriskutsua naz bestentzako. Oinarri moduen. Ez zeo zer, ez jotzen dudalako edo ze portaeren arabera, ez ni bakarrik egoteagatik hemen zure presentzia, bestearen presentzia. Hori da. Ze gainera askotan psikologian, umeen garapenean da, el otro, agertzen denean. Hori da. Dire oso berekoiak, oso guraso edo binkulo estu horretan, baina gero agertzen da bestea, bestearen garantzia. Claro, eta gainera da, eskoletan, bada erlazioak ikasteko leku printzipioz egokiena. Baina olako neurriaz oso zaila da. Aste baterako musukoa da oztopo handi bat komunikatzeko. Aste batetik ez da entzuten ondo, besteek esaten duena, musuko bat badau erdian. Hori beda ikasteko jango duzuni baino hobe, jarraitzeko azalpena eta ikusteko umeak ulertzen duen ala ez. Baina badakigu komunikazioaren parte oso handi bat ematen du ez esaten duguna, baizik eta gure aurpegiak esaten duena. Orduan, parte guzti hori galtzen dugu. Eta, nagusiek ikasketa hori da dekogu gure gorputxean, baina dauz umeak ikasten ari dira horri buruz. Orduan ikusten dugu ume asko dauzela atzeratuta zezin dute ikusi ze mugimendua egiten dugu soinu bat egiten dugunean. Eta hori da oztopo handi bat. Zelan garatu aldute empatia, ezin bada ikusi, hori da, zelan sentitzen da. Bestea, bebai eske nagusien eta irakasle eta ikasleen arteko erlazioak, zelan dakitumea bada ulertzen, zelan dakinik, zelan dator umea gaur. Ze askotan entzuten du, ez duten abaritzen asko. Zelan jakin aldugu ez badugu ikusten benetan zelan dagoen. Zelan jakin aldugu ez badugu moten espazio bat horretaz hitz egiteko. Igual argitu nahi dut, igual ikusleak eskolan, batzuk gehiago jakingo dute besteak baina eskolak momentu honetan dekoguz aurrezkuntzako umeak daude, musuko barik. 6 urte arte, ez da? 2 urtetik 5 urtera ez daukate musukorik eta ez dago distantziaren beharra. Aurrezkuntzako umeak daude, behintzat, era naturalago batean eta gero lehenengo mailatik aurrera, 6 urtetik aurrera, bai DBH-en beba eta batxilergoan daude, distantzia eta musukoagaz, ez da? Hori argitzen. Gertatzen da, baina ez dakit, depende zelekutan bai, hori eragina handiago edo txikiago eukialdu. Gertatzen da, adibidez, herri txikietan, lehen ume guztia jolasten zuten elkarrekin, eta hori da aberastasun bat. Edo egiten zuten jolas kooperatiboak, edo ekintza desberdinak umeen artean, eta hori guztia galdu da. Orduan, hori bebai da eragina handia. Eta bebai, esatea umeak, klaro, banatzen da patio. Esatea, zuk ezin duzu pasatu ara, bebai esaten arrisku badagoela. Orduan, behin eta berriro gaude esaten, neurri guztiakin, arrisku badagoela airean. Eta beldurra ikatzen dago estan. Klaro, eta gertatzen dena da, beldurra edo zein emozioa moduen beharrezkoa da. Eta babesten gaitu neurri batean. Baina gertatzen dena da, mantentzen bagaran denbora osoa, gure gorputzak sortzen denbora osoa adrenalina. Adrenalina sortzen bada sistema nervioso simpatiko aktibatuta dao. Hori izan nahi du, dauz bi sistema nervioso gure gorputzen, sistema nervioso simpatiko eta parasimpatiko. Parasimpatiko da funtzionatzen dena, erlajatuta gaudenean, eta momentu honetan umeak hasten dira, zelulak berrizten dira, dekogu
ez dakit, baldintzak hoberenak ikasteko. Bai? Orduan, gertatzen dena, gauz denbora osoa sentitzen arrisku bat dagoela, orduan, ze gertatzen dena da, oxigeno gitxiago doa gure burmuina, ikasteko behar duguna hainbeste, eta umeak behar dute gu baino gehiago, zut bikoitza dela, bai? Orduan eragina oso handia da, gainera garatzen ari dira, denboran zehar ikusiko dugu, ze kalteak fizikoki euki aldu guzti hori, ze inoz hauz da esperimentu bat moduen. Gauza da orain arte, nagusiak zeukaten musuko denbora mugatu txiki bat bere lanerako, eta kito. Baina hori da, batzuek. Puntual batzuek. Zirujano batzu, edo laborategi batean, baina hori da. Baina ontxe, da orokorra edo zein adinaz, eta benetan horretarako ez da estudiorik. Dauz estudio asko ja esaten dutena kalte asko dauzela, denbora txiki batetan, baina gertatuko dana, nordaki gainera, hori ume bat, hori bere gorputza ez dagoela guztiz osatuta. Orduan, hori, azken finean, da denbora osoa gauza berdina, eta gaudela sartzen beldurra, eta bebai errua. Ze, mesua da sartzen behin eta berriro, zuek, zuri ez zer gertatzen, baina zure aitona, zure gurasoak, eta umeak, ja berez, oso errez sentitzen dira erruduna, zeo zer gertatzen da bere giroan. Ez dakit, aita hiltzen denean, norbait badeko istripua, umea berehala pentsatzen du zeo zer egin duela, eta hori mekanismo automatiko bada, holako gauza bat gertatzen bada gere inguruan. Horrezegatik oso garrantzitsua da, ze azalpenak ematen dugu zeo zer gertatzen bada, zeo zer larri gertatzen bada. Baina ez, klaro, ontxe gaudela indar gehiago ematen mezu horri. Orduan, horrekin be ez dugu moten umeei kezkatzeko aukera. Eta kurtso bat da, igual egia da, zaila da egoera, baina euren grina da, euren grina da, esplorazioa, hurbiltzea, eta orduan hor autorregulazio hori zaila da, da kanpoko regulazio bat, eta... Ze behar duten guztia debekatuta dago. Ezin dute elkarbanatu, ezin dute esploratu, lehen, eta gainera, gertatzen dena da, fiziko aldetik begiratuta be, edozein neurria kontutan hartzeko ipintzen badugu ala ez, ikusi behar dugu ze abantaiak deko, baina bebai ze kalteak sortu ditu. Orduan, oreka bat egon behar da, eta oreka hori ez da berdina adin guztietan, eta ipini dute gainera neurri zorrotzenak umetan. Eta kontutan hartu behar dugu lehenengo, ze zentsua deko, ze ja badeko datu asko esaten dutena umeak pasatzen dutela ia sintoma barik, haiek hartzen dute pasatzen dute sindrome hori gitxitan eta transmititzen dute askoz gitxiago. Orduan, baldintza horiek ja kontutan hartu behar dugu ikusteko zen neurriak ipintzen dugun. Badeko zentsua, ala ez? Eta igual neurrien, nik behintzat, orain egin duzu galderatxo bat, irakasle moduan, nik apur bat faltan ikusi dudana da, hartu behar badira, egoerak eskatzen badu holako neurriak hartzea, zelan edo alan alegintzea umeen, nik daukadan sentsazioa da, ze puntotar arte, hau guztia kontutan hartu den balantzan, ez da? Ze hartzen baduzu eta hartu behar badira, bagian mugatu egin beharko genuke, ez da? Denboran, ordu gutxiago, herrietan, ez dakit, edo daukadan sentsazioa da, beste guztia berdin jarraitzen duela, ez da? Ume batek hartzen du autobusa goizeko 8:00 eta bueltan etorri arte arratsaldeko 5 arte, zenbat ordu, egin behar bazan, agian igual denbora murriztu, bilatu beste modu batzuk, eguerdietan, ez dakit, edo eguerdietan ibiltzera joan naturara,
bai, hori bai faltan bota dut, eta ematen du, beste guztia berdin jarraitu izan duela. Ainara, zuri begaldetuko dizut, ez da, irakasle moduan, ordu pila bat ematen dozu, ikastetxe handi baten sartuta, hor konbidentzia horretan, eta irakaslearen begiradatik, ez da, edo irakaslezaren begiradatik, jakinda irakasle hobe begirada desberdina ditugula, baportzu zure begiradan, zer kezkatzen zaitu egoera honetan ikusten duzunaz? Bueno, nik alde batetik esan behar dut, aurreko urtean bizi izan genduzan martxoa, etxean espetxeratu gintuztenetik, hilabete horien ostean etxeatik klaseak emoten ibili ginela, dena online, dena pantalla baten atzean, etxean sartuta, irailean klasetara itzultzea presentzialki, fizikoki, izan zen, niretzako postasun handia, eta uste dut ikasle gehienentzat eta esango nuke irakasle askorentzat ere bai, hau da. Eta seguro familientzat bai. ere bai. Etxetik irtetzea, klasera joatea, berriro ikasleak ikustea, orduan alde horretatik postasun itzela. Klaro, klasera heldu eta ikusi goitik zetozen neurri pilo bat bete behar genituela, nik abuztu erdian edo entzun genuen, maskariarekin egon beharko ginela edo maskararekin egon beharko ginela denbora guztian. Ni pentsatzen nuen hasieran, ez da posible. Klase eman bitartean izango da momentu puntualen baten, pasilloan edo ez dakit patioan edo denbora guztian. Azkenean irakasleak egun osoa pasatzen dugu berbetan eta gauzak azaltzen. Eta, karo, eskolara heldu ginenean, realitatea hori zen. Maskara jantzi goizetik eta eskolatik irten arte, bai irakasleak zein ikasleak. Orduan nik faltan bota izan dut hasieratik eta kurtso osoan zehar, hausnarketa, erreflexioa, goitik etorri ziren neurri horiek, denak bete ditugu, eta ez dagoen ez lankideen arteko hausnarketarik, ez familiekin, ez ikaslei, ez zaigu ezer galdetu, goitik etorri dira leku guztietan berdin, eta horiek egin ditugu kurtso osoan zehar, berdin du egoera hobeto bazegoen, txarrago bazegoen. Orduan, faltan bota izan dut hausnarketa gure artean, eta faltan bota izan dut oksigenoa. Kurtso osoan zehar, oksigenoa. Itzela hori sentiaraztea eta pentsatzea umeak esan duzuna, ez da, azkenean gu baino oksigeno gehiago behar dutela. Eta egoera dela eta nik behintzat nire izenean inoiz ez dut zin izango dut justifikatu, ez konfinamendu bat, ez maskararekin ibiltzea eguneko ordu gehienak. Nire izenean behintzat ezin dute justifikatu. Azkenean betetzen duzu, ez zaigu geratzen besterik, ez da? Ikusten ari gara, betetzen ez duzunean zelako zer gertatzen den, eta baina hori bai faltan botatzen dut. Lankideen arteko hausnarketa, edo esatea ondo iruditzen zaizu, edo ez, baina benetan beharrezkoa da, edo ez, hidrogela erabili behar da, umei gainera gu nagusi bezala, esaten duzu, eskuak hartituko ditut jaboiz, edo komunera joango naiz, ez dut hori bota nahi, nik inoiz ez dut jamaz erabiltzen hidrogela, baina umei azkenean zuzenean ematen zai, ez da, edo bota behar dut, edo esan zai ez dakitzen bat aldiz, patio ostean eman behar dutela, maskara jantzita egun osoan, eske zai ematen, ez dakit, laurden bat, tartetxuren bat, izatez 10 minututan jaten dute bokata, nire eskolan bintzat 11 baino pizkan lehenago, eta ikusten ditute klasean bakoitza eserita bere lekuan, jeitzi egiten dute, jaten dute, igotzen dute, jeisten dute berriro, beste, dinot horrela, ezin da jan lasai, ezin da, ez edan lasai, ez jan lasai, ez daukagu tartetxurik unerik hori ondo arnazteko egun osoan zehar. Orduan hori iruditu zait itzela. Eta azkenean ikusten dut, irailean hasi ginela, kurtso osoa pasatu da, eta ekainean gaude, edo iaia ekainean gaude, eta dena joan da berdin. Eta ja entzuten hasiak gara, urrengo kurtsoa gainera, berdin edo protokolo berdinak, berriro ere hausnarketarik gabe eta inongo debaterik gabe, gizartean ere ez da egon debaterik, ez da, gizartean inot ez da debate zientifikorik egon, orduan gure artean ez da egon eta ez digute utzi. Askok, bertsio ofizialarekin bat ez basatoz, isildu arazi edo norbera bere burua isiltzen du, badakielako arazoak edo izan daitezkela, eta orduan, hori, faltan bota izan dut hausnarketa, oksigenoa eta eskola kritiko bat.
azkenean irakasleak hor gaude, irakasteko, umeei esateko, pentsatu zure kabuz, nik tresna batzuk edo emango dizkizut, azalpen batzuk emango dizkizut, baina pentsa ezazu zure kabuz, horretarako gaude eskolan, ezta? Kritikoak izateko, pentsatzeko, orduan, hori hezkuntza sisteman, eskoletan, itzela iruditu zait. Aurten, azkenean orain arte edo lortu dugun guztia, de repente eten egite, no? Proiektu lan egitea, edo irterak egitea, edo... Bai, eta gero igual ikastetxe handiak eta infrastruktura aldetik bueno, esan edot honek ikasle asko daukaten ikastetxe handi honek infrastruktura ez dute euki egokia egoera oneri behar bezala, ez da espazioak, batzutan entzun dut, euria egiten bazuen talde batzuk lan gelditu behar ziren, gero eta, agian, ez da planteatu alako planteamiento misto bat, ez batzuk etxean, beste batzuk espazio kudeak eta hobea egiteko edo, baina... Hombre, etxetik jarraitzen dute klaseak adibidez, derrigorrez edo etxean geratu behar direnak, ze askotan uste dut protokoloa dela klase bateko 3 PCR froga horietan positibo ematen badute, klase guztia... Konfinatua gelditzen. Bai, orduan, bueno, pasatu dituzte epe asko, nik esango nuke ez naiz beraien etxean egon, baina askotan sano, klasera edo kalera irten ezin gabe, eta hor bai, etxetik jarraitzen zituzten klaseak. Eta azkenean zertara ohitzen ari gara umeak, ezta? Bai aurreko hilabeteetan, pasadan kurtsoko azken hilabeteetan, eta orain ere bai, hori pantalla baten aurrean egoten, hortik denbora guztian teknologien digitalizazio horrekin, eta bai. Eta kudeatu behar dute euren egoera vulnerable honetan ze jasota dago, ezta? Nik aipatu nahi dut COVID-aren liburu zuria, ikertzaile talde batek disiplina desberdinetakoak, ezta? Medikuntzakoak, sanitarioak, psikologoak eta apurtxo bat begiratzen egon nintzen, eta jasota dago, ezta? Gazteetan ematen ari den gorakada, arazo ansiedade, zelan ditzen dira, osasun mentalagaz lotuta dauden esparru bateko zailtasun edo gaixotasunak, ez da? Ikusi da nagusitan eta umetan. Bai, ez? Orduan, hori holan dago, nirik eskatzen nau, kurtsu bat, umea gazteak, nagusiak, zarrak, danaren egoera izan da delikatua aia da, baina gaur gauz, ume eta gazten inguruan hitz egiteko, ez da? Eskatzen nau apurtxu bat, ume eta gazteak resignatzea egoera honetan, ez da? Apurtxu bat lehen aipatu dozuna. Eta euren oinarrizko beharrak ezin bete, ezin adierazi bez, ze gu agian gure beharrak edo txarto sentitzen agian adierazteko gaitasun gehiago daukagu. Baina umeek agian hori bez, ez? Orduan, ematen du panorama, jasota dago, igazko pandemiatik aurrera ez da, badagoela ikasleen artean, gazteen artean, inkremento edo gehitze handia, arazo psikologikoa eta emozionalak edo trastorno estiloan. Eta jasota dago ordutik, baina ezke jarraitzen dugu eta jarraitu dugu eta aurrera begirari jarraitzeko asmoaz, ez? Orduan, nire galdera da, zuk uste duzu psikologiaren ezagutza aipatu duzu zenak eta guzti hori kontutan hartu dela seriotasunean hartu diren ikastetxetarako hartu diren protokoloak eta neurriak erabakitzeko? Ez dira kontutan hartu, ezke da oso argi, badakigu, ezke ni egun esaten dut, ematen du, ahaztu zaigula psikologiari buruzko dakigun guztia. Ahaztu zaigu, umea garaperenari buruz dakigun guztia. Ez da kontutan hartzen. Eta gainera, lotzen lehen esan duzuna, zelan ez dagoela lantzen parte kritiko, suposatzen da, egiten duguna, egiten denak eskola batean, ez da materia, mate eta natura eta olako argibidea bilatu ala, ontxe, edo oso arreza da. Baizik eta landu behar dute beste gauza, batez hori espiritu kritiko. Eta orain gertatzen denari da, eta lotzen be, zuk esan duzunari buruz,
indefensioa. Eta ez da gaizela zata, suposatzen da, ontxe vulnerableak direla, baina lortu behar dute autonomia. Eta orain egiten ari dena da, dependentzia gehiago sortzea. Dauz ikasten, jasotzen ordenak eta egiten esaten dutena. Lehen bazen modu horretaz eskolan, baina ontxe askoz gehiago. Eta kontutan hartu behar dugu, orain umeak dira etorkizunerako gizartea. Orduan, ze motako gizartea sortzen ari da momentu honetan. Ja, ikusten dugu, nahiko dependiente eta ez dut aurkitzen ontxe hitza. Gaztelaniaz, ez? Bez, ez dut aurkitzen ontxe. Aterako da. Bai, autonomaren kontrakoa sometidos, bueno, ikusten dugu, zelan ezin da ezer esan diferentea maioriaren kontra. Bai. Apurtxo bat igual ekimena, ez da? Umeek berez daukaten ekimen hori sustentu nahi izaten dana, ez da? Txikitatik horretan ibiltzen gara, ez da? Ekimen hori loratzea, ez da? Ze batzu badira, ekimen gehiago daukatenak, beste batzuk gitziago, baina hor apurtxo bat hori estimulatzea, ez da? Hori da, lehen mosten genuen, orain mosten dugu askoz gehiago. Eta hori, horrezegatik orain kontsultan ikusten duguna, badakigu, psikologian dakigun kontutan hartuta, da bakarrik gaztelenez den moduen la punta del iceberg. Eta ondorioak larrienak denboran zehar ikusiko ditugu. Ontzikera sentidu dut, esan dozunean, zerenetan uste dut hori dela, potoloa eta garrantzitsua, ez da? Badakigu, arazoa dauzela, jasotzen dira, baina gero badakigu bebai, ikusten dena bakarri dana errealitatearen zatitxu bat, ez da? Ikusten hasiak gara, ez da? Eta dekona honek dimentsio handi bat, ez? Eta kezkagarria. Eta batez be, umeen kasuak direlako, holan egitureten direlako, gero biharetziko gizarteanetako pertsonak, ez da? Ze gaude denbora osoa aipatzen batez ere umeak, baina adolescenteak, konparatu, guk bizi dugun adolescentzia, eta haiek bizitzen ari dezerena. Ze momentu honetan ze garrantzitsua dira erlazioak, bai? Eta hori, konfinumenduak hori koipatu duzuna, izan ziren, atera ziren azkenak. Eta bai. Eta baldintza gehiago dekote momentu honetan bizitzeko orain tokatzen zaiena. Arlo guztietan. Eta ze eragin aukialdu hori, badakigu, etapa guztiak bizi behar direz. Bai. Ni horretaz konturatzen izan naiz, oraingo alarma egoeran eta toke deke da, eta guzti horregaz ere, nik azken baten esaten gu moldatzen gara, ez da? Ze gure bizitzeko modua azken baten guretzako behar izanak eta, hor kubritzen ziren. Eta orduan, moldatzearena ere, da gaitasun bat persona dikuguna. Baina pentsetenaren, gazteen behar izanak, oinarrizkoak ez zeudela kontutan hartun da neurri horiek jartzerakoan, ez da? Klaro, nagusiena lanera joatearena, erosketak egitearena, gure behar izanak direnak, horrek kontutan hartuta. Transportean joaten ziren holan metroan, ez da? Printzipioz hori ezin zan egin, baina egiten zan gure behar izanak hori behar zuelako, desplazamentoa lanera joateko eta hori. Baina, klaro, era berean, gazteen euren benetako, oinarrizko behar izanak, uste neban, ez direla kontuten hartzen, ze arautegian, euren behar izanak, bete bari gelditzen ziren. Eta ez da behar izana jai bat egiteko, baizik eta harremanarena, euren artean, elkartzea eta... Zuke esti esan duzun arira, seguramente kontsultan aurten ikusi dituzue kasu gehiago, baina azke guk eskolan ere, ni behintzat DBH-en, ez dakit lehen hezkuntzan zelako kasuistikak egon diren, baina hori antziedade eta depresio kasuak beste urte batzuekin konparatuta, nik etxean ikusi duteren nire alaban, askoz ere gehiago dira. Hasiak gara ikusten, gauza batzuk, baina zer etorriko den hemetik aurrera. Eta adolescentzia da
errebeldiaren Hori da. edadea. Bai. Eta ezin duten hori Ezin adierazi. dute. Bai, geratzen dira, ez da, zeo zerrendateko edo parkean, eta ja dira txarrenak. Eta nik gehituko nuke, lehen esan duzune harira, gaur egun, bueno, ez da bakarrik, nik askotan pentsatu dut, ez da adieraztea edo adierazpen askatasuna falta zaigula, ez da? Jo, azken noi adierazteko askatasuna, baizik eta momentu honetan ez dago pentsamendu edo iritzi askatasuna. Eta hori da, inkluso adierazpen askatasuna baino okerragoa, ez da? Ez egotea momentu honetan gizartean iritzi edo pentsamendu askatasuna, eta guk hori helaraztea gure seme-alabei edo gure ikaslei, hori posible dela, eta hori oso polita dela, eta oso beharrezkoa dela gizartean. Eta momentu honetan hori guztia, bai adierazpena, zein hori baino lehenago iritzi askatasuna, ez da? Bai, ze eskolan erakutsi aldabe, eta etxean be irakusten dugu, ze moduz osasuna zaindu alda. Adibidez, bai, ze ematen dut dauzela bakarrik neurri batzu, eta hori zein dira ipini zalantzan, baina ez da hitz egiten nutrizioari buruz, hori ze garrantzitsua da, hori mugimenduan egotea, ze bai egon direz ume pilo, kirola egin barik, bai. Loditu egin dira, bere itxura. Bai, erlaziatze, ez dakit, orain hainbeste antxitate dagoela parlajatzeko teknikak erakutsi aldirez umei, badauz, aukera asko. Eta ezin dira, aipatu bez. Berdin jarraitu dugu, hain da beste galderatzu bet. Gaztetzetako dinamikan. Kurtso amaieran eta kurtso hasieran bai egon dira, aholkuak, momentioak, ikasleekin, naturara, espazio zabaletara, airea, jakinda gainera, aire zabalean dagoela kutsatzeko probabilidade gitxiago, ez da? Espazio seguruago zirela, eta baita ere osasuntzoagoak emateko, ez da? Tregoa hori edo. Zure ustez ikastetxetan egin da holakorik edo gelditu da gomendiotan? Nik esango nuke, adibidez, aurten momentuz egin dugu irteera bakarra, eta orain uste dut kurtso bukaeran egingo dugula irteera, gainera mendira izango da, asko hobeto. Ni pertsonalki banago pentsatzen mendira joatea lan orduak direla eta maskararekin mendian egongo naizela, nila horrelako gauza pentsatzen ditut eta, eta momentuz egin dugu bakarra. Egia da klasean, batzutan, 27, 30, 33, inkluso dauzkagu klase batzuetan, hasieratik, mailak jarri ziren neurri batean, behintzat metro edo metro tardiko distantzia mantentzeko. Eta gero, esan duzu lehen ere, patioak banatu egin direla, ezta? Edo kurtso bakoitza badago patioaren eremu batean. Baina gero, kontutan izan behar da, euria egiten duen, eguraldi ona, orduan sartzen dituzun, lehen esan duzu ere bai, batzutan euria egiten badu klasean geratzen direla. Orduan, justo, aire zabalean egotea eskolatik, nire esperientzia da oso irtera gutxi egin direla, lehen adibidez museotara eta egiten baziren, orain ere taldeak murriztu egin direnez, lehen ez dakit, bizita bat egiteko klase bat bizatitan edo bi taldetan banatzen bagenuen, orain igual, ez dakit, 6 edo 8 taldeako, orduan, ezin dugu, 33 pertsonako klase bat, egin behar baditugu 8 pertsona, ezinezkoa da. Orduan egia da irteera asko geratu direla egin gabe. Orduan nik esango nukeia denbora gehiena klasean eman dugula. Naturan edo gero desberdina da, hiri batean igual bizi edo herri batean. Ez da erresa, izan dira gomendio batzu, baina gero egunerokotasunean eta eguneroko planifikazioan irakasle daukate ordu bat hemen, beste bat hemen, egia da azkenean kasi ezinezkoa dela, ez da. Baina nik esango nuke, orokorrean gizartean eta bai eskoletan hartu diren neurriak osasunaren aldekoak izan baino, osasunaren kontrakoak izan direla. Hidrogela edo alkohola duen gauza bat erabiltzea eskuetarako. Distantzia mantentzea, lehen esan duguna, azkenean ezin zarela hurbildu. Nik kurtso hasieratik, edo aurretik, erabaki bat hartu nuen, eta izan zen, nik ez dut ikusten bestea, pertsona edo gai kutsakor bat bezala, edo ni zeo zer kutsakorra beste bat, beti buruan, norbait kutsatuko dut, norbaitek kutsatuko nau. Orduan ni ez naiz, ni behintzat erabaki hori hartu nuen niretzako. Ni ez naiz klasera sartzen, sentitzen nire 33 edo 30 ikasleek kutsatuko nautela. Orduan, azkenean hori, baina ulertzen dut bildurra librea dela, bakoitzak sentitzen du bildurra modu batean, eta
Baina nik ez ditut ikusten hori ikasleak gai kutsakor bat bezala, ezta? Orduan, baina justo osasunaren aldeko neurriak... Egia da, esan duzun hori, hasieran ere esan dugu, eta niretzako esan nahi dut, bakoitza, dekogun kojuntura, dekogun informazioa, dekogun izaera, danagarako gaitik, kokatzen gara, espektro zabalean, leku batean edo bestean. Eta ni denbora guztian beti sentidu izan dut errespetua beste era baten kokatzen den pertsona batek, ezta? Baina bebai egia da bai dagoela halako danok bardin pentsatu eta zentzu horretan nahi izan dizuet galdetu, ze klaro, umeak eta gazteak presioa sentitzen dute, hor dago presioa, hor ez da, psikologia soziala esaten dana, taldearen presioa dago desberdin sentitzen duzunean, edo desberdin ikusten duzunean, edo. Orduan, sasoi honetan, aniztasunak baldu lekurik, uste duzu? Esan dugunez, neurriak izan dira guztiontzako, eta gertatzen dena da, orokorrean ez dute betetzen oinarrizko beharrak, edozein umerentzako, baina adibidez, ume batzu dekotela behar bereziak, batzutan bere adinarako edo arazoren bat dagoelako. Orduan, horiek egon direz ondino mugatuago. Adibidez, ume txikiak hasten direzenan eskola ez daramate musukorik. Baina aurten, ez dakit eskolaren bat egin badute, baina nik entzun ditudan eskoletan, ez dute egin hori hasierako adaptazio epea. Zuzenean hasi dira, ez dakit egia esan eta... Gurean egin zan oso importante ikusten genuelako, naiz eta egoera sanitarioa protokoloetan ezin ziren sartu gurasoak, bai, eta metroan bezin ginen, joan danok batera, baina joaten ginen, ikusten genuen egokitzapen hori beharrezkoa zala, hori ezin genuela, orduen behintzat hori salbatu zen, eta, ikusten, baina egia da beste leku batzutan agian, segun zelan baloratu dan, zegia da protokoloak ez zuen usten gurasoak sartzea, ez da? Gurean bai, ikusten genuen egokitzapenaren oinarria zela, ez da? Guraso eta segurtasuna ematen duen referentziasko persona horregotea, umeak konfiantza eta astiro egiteko gureganako atxikimendua, ez da? Baina egia da handietan edo gehiago agian... Bai, nik lehenengo eskola entzuten dudala indutena, zorionak. Eskerrik asko. Eta gero be, egon naizela adibidez, ume batzuekin eukidutela eszepzio bat ez eramateko musukorik edo salbuespenak ez erabiltzeko hidrogela, segunda erreakzio berezi bat, arazo asko sortu dire beste umerekin leku askotan. Eskolak igual, ez da, jartzen zituen trabak eta beste umeak. Eta beste umeak, bai. Ze dau presio asko guztiak esan duzun moduen, egiteko modu berdin, ez orduan umeak emoten, nonbait entzun dutelako mesua, baina guztiok gaizituko gara zure erruagatik, eta alako gauzak ez da. Egia da gaia da dauko zailtasunek berezkoa, talka egiten dute aukera eta eskubide pertsonarenak, pertsona moduan kokatzen zara hartzen dituzu erabaki batzuk, ikusteko modua gaitik edo, eta gero komunidade edo taldearen onurarako zelan ikusten dan, ez? Orduan egia da talka hori badago eta frikzio horrek erakiten ditu, batzutan, holan egoera zailak, ez? Ulertzekoa da bai, ez da bizitza hori bada, ez da? Baina, sartu gara hori pizka bat psikosi antzeko batean, ez da? Ez dugu esan adibidez eskoletan protokoloaren 3. hanka edo hidrogelas eta maskarez eta, distantziaz aparte da temperatura hartzearena. Dut, eskola batzuetan, ez da derrigorrezkoa, baina, igual, agian eskola batzuetan ez dute egiten eta beste batzuetan, bai. Baina azkenean da mesfidantza sortzea ikasleen artean. Osea, 37ko muga pasatzen bada, etxera joan behar zara. Eta, ez dakit, norberak, igual ume txikienak ez, baina norberak badaki, gaixori dagoen, txarto sentitzen zaren, sukarra, orduan ja dago muga bat, eta azkenean dena pasatzen dira jaran, eta hartu behar diezu, nik askotan dinot, ikaslei hartzen diegu, irakasleok egunero hartzen dugu temperatura? Ez. Eta ikaslei ostera bai. Eta gainera hori,
Adibidez, Andaluzian, zenik egon nintzen begiratzen komunidade guztien hori protokoloak, eta Andaluzian esan zuten ez zutela egingo, ze badakite ez dela zientifikoa, ze ez da datu bat, benetan laguntzen digula jakiten badeko sindrome hori ala ez. Orduan, badekugu adibide horiek, eta hori ezin da aipatu hemen bez. Hori da. Eta urte osoa pasatu da, eta nik pentsatzen dut, nor bidali dugu, benetan erabilgarria izan da tresna, temperatura hartzearena? Badakit egin dana, holanik, hor filtro horretan, baina ikustea kalentura daukala, eta orduan, zen kontrol mekanismo bat, ekiditeko, sartzearen izan alda gauza asko gaiti, baina, esan... Nik uste dut, eta gainera da, akto mediko edo sanitario bat, ez da, etxean egiteko moduko gauza bat, eta orain arte bezala, txarto sentitzen zarela, ez zatoz, no? Azkenean horrek eragiten du, eta gero abisatzeko modua, askotan norbaitek deitzen du, gurasoren bat, ez daki nor, edo aita doama positibo izan da, eta ume hori irten behar da gelatik. Ja doa norbait korrik hartu gauza guztiak, eta gelatik irten behar zarak, orduan beste guztiak badakite doala, norbaitek positibo eman duelako, orduan ja sortzen da, ez dakit, gauzak batzutan egin dira pizka bat konturu handirik gabe, edo... Claro, ja bihurtzen zara, un poco en el intocable, no? Edo, hau eman du hau, eta ni justo esertzen naiz ondoan, eta... Haian igual hori zaindu barik, ez da, hor prozesu emozionalak bai, ez da? Bai, eta, eske, garrantzitsua da, zergatik ez dugu aztertzen benetan ze balioa eta ze kalteak deko gauza bakoitze, adibidez, gaude erabiltzen hidrogela, badakigula dela baktericida, ez viruzida, hori azteko. Ja badakigu, jaboia, puntxeskoa da nahi dugunerako, eta hidrogela ez. Dakigu, alkola, ze kalte garria izan alda, ez bakarrik gure azalerako. Gertatzen da, gure azalan ipintzen duguna, barrure sartzen da. Zurgatzen du edo. Claro, horrezegatik erabiltzen dira nikotina partxeak edo partxez antikonzeptibos. Hori sartzen deleko. Claro, ze eragina euki aldu erabiltzen egunero gainera ume batean. Eta jende asko ez dakiela, ez da bakarrik alkola, baizik eta ze sustantzia toksiko gehiago dekona. Iraian, kurtso hasieran, lehen debekatuta egon direzen umen, animalientzako eta gizakientzako debekatuta zeuden sustantzia toksika asko onartu dute orain erabiltzeko hidrogeletan. Izan zen hasieran epe muga baterako, 3 hilabeterako, baina 3 hilabete horiek pasatu ondoren, berriro hori izan nahi du, debekatuta egon dira. Eta orain onartuta. Eta gainera bebai gertatu dana da, prozeduretan egon da alako, zerrain arte ume bateri ezin genien emon, ezer bez, medikamenturik, ezer bez, ez dakizu horrek zer egin eukien alduen, edo behar duzu familiaren oneritzia edo ez da, behintzet, oneritzia hori barik, ezin genuen emon, arnika natural bez, hori zen pauta, ez da? Eta hori salto kualitatibo handia gonda, ez da? Horrek naiz eta batzuk ez duten nahi izan, egia da eskola batzutan, gurean ere aipatu zen, igual, txorrota kanpoan ipintzeko jagoiarekin, baina, klaro, etorri zen eta ziren jarri eta... Egia da, zaila izan da. Eta adibidez, musukoena, langileentzako lehen, hori, zegoen epe bat ipinita, zenbat, eta temporadan mugatuta, 2 ordu baino gehiago... Eta gero atxeden bat egon behar zela, eta guzti hori. Ez dago atxedenik, eta gero oxigeno gutxiago sartzen dugula, no? 21 baino gehiago egon behar da, eta mazazpitik bera, oza... Horrezegatik lehen esan duguna, ahaztu zaigu genekien guztia. Medikuntzan, psikologian... Nik erabiliko nuke hitz bat, erderaz etortzen zait, maltrato. Nik uste dut irakasle bezala eta guraso bezala onartu dugula kurtsosoan zehar gure ikasleak eta gure seme-alabak txarto tratatzea, maltratatzea, hainbeste ordu musukoarekin, eta dena goitik datorrelako, hausnarketa hori faltatu izan da, benetan beharrezkoa da denbora guztian, igual zugan aurbiltzen naizenean, baina eseritan nagoenean nire mailan ere behar dut azterketak egin bitartean, nik askotan begiratzen ditut ikasleak azterketa egin bitartean,
musuko ahoan eta dino, baina berdin pentsatuko dute, ideiak ondo egongo dira hori arnaz ondo egin gabe. Eta gero beste eskoletan erabili izan den beste gauza da maila garbitzearena. Ere hori inposatu da, eta klasez aldatzen duzunean, ikasle bakoitzak esprai batekin, hori azkenean ere hor badaude sustantziak arnastu egiten dituzunak eta bat, eta maila garbitu behar da. Eta gero zer, atea irekitzen duzu, eta atea hori ere garbitzen duzu, ez, maila bai. Azkenean, zenbat papel gastatu den ere, maila garbitzen, eta... Bueno, apurtxo bat ja azken txanparako. Oso ondo. Datorren urtera begira. Bai. Bueno, egoera ez da bardina. Gauza batzuk ikasi dira, eta batez be ez da bardina, persona, COVID-aren aurrean, persona zaurgarrienak, nagusiak, zarrak, ez da? Izan dutenak estadistikoki tasa altuenak egoera larrietan sartzeko eta, ez bakarrik heriotza, zeriotza da muga bat, baina sufrimento egoera handietan, hospitalizazioak, euren familia inguru guztia eta hor egonda zaindu beharreko gunea, ez da? Baina, bueno, aurton ja ez da bardina egoera, ze aurton pertsona nagusiak berrogeta bostetik aurrera esango nuke, bakurtso bat ja txertoa jarrita daukate eta printzipioz, ni dakidanez, babestuta daude COVID larriak garatzeko eta, prozesu larriak edo heriotzarako babestuta daude, ezta? Hori oso gauza ona da, ezta? Orain datorren urtera begira, nik sorpresa handiarekin entzun dut, hurrengo ikasturterako iragarpena izango dela aurtengo neurriekin. Maskarilla, distantzia, ezin izan do sinestu. De hecho, nik uste dut, aste honetan izan diren albiste txar biak izan direla. Ez da bata izan da, bakunaren bigarren dosia zelan emon eta ez, despropositori sinatzearen eta hori, baina hori bai egon da oso jendearen artean hitz egin da asko, eztabaidatu edo aritziak emon deu askotarako. Baina bestea gelitu da, izilpean edo, ni pentsat, falta mota izan dut, horren neurriak mantenduko dira, baina egoera ez da bardina, ez da? Eta zelaren esaldia, umeek eramaten dute eroiak izango balira bezala, baina eskeiziat iruditzen, azaldu dugun guztiagatik, ez da? Ze aurten egoera beste bada, kontutan hartzen badugu, ez dik, psikologiaren esparrutik azaltzen den guztia, ja balantza ematen du ez duela hori eusten, ez da? Orduan, ez jat serio iruditu, zuen iritzia zein da apurtxo eta atorren urtera begire... Niretzat aurten bez ez eukan zentsurik urrengora bez, nik gaur pentsatzen nuen. Zaindu behar badugu, zaindu aldugu pertsona guztiak sakrifikatu barik, adibidez. Badauz umeak, badauz pertsona batzu dekotela alergia oso handi bat, bai? Eta ezin dute bez usaindu, ez dakit, platano edo zeo zer. Baina hori ez desan nahi guztiok ezin dugula. Jan hori, ni banago pertsona horrekin, ez du jango bere horrean, eta ez du jango, eta ukutuko doz. Baina hori ez desan nahi, nik kendu behar dudala nire dietatik hori. Orduan, horrekin ikusten du modu berdinaz. Ezin dugu eskatu olako gauzak, hori da. Bai, zentzua daukan lekuan edo, ezta? Eta bestera ez sistematizatzea dako neurri muturrekoak edo zorrotzak, ezta? Bueno, nik datorren kurtsoari begira, zu leire oso itxaron pentsu ikusten zaitut txertoen kontuarekin. Horretaz egonez pentsatzen nire. Niri bildur handia noski bakoitzak egin dezala eskerrak momentuz librea dela, txertatzearena, naiz eta presioa egon, baina asko kezkatzen hau zer gertatuko da umeekin hurrengo kurtsoan eta txertoarekin. Nik uste dut konfiantza handia izan behar dugula gure sistema immunean, umeak batez ere, helduak ere bai, eta guztiz ez dut beharrezkoa ikusten umeak txertatu behar direnik,
Eta kezkatzen hau pizka bat zer gertatuko den udazkenean. Nun egingo den hau, familiek erabakitzen dutenean bere umeak txertatzea eskolan egingo den, ambulategietan egingo den, txertatzen ez direnak baztertuak egongo diren, batak besteari esango dion. Horretaz pentsatu beharko litzateke pertsonen erabakiak errespetatzea eta gainera konfidentzialtasun baten izatea. Batez besan dugunagaitik hori talde presioa eta hori badagoelako eta errudun sentimentuak eta orduan erabakia, libreak bagara, askeak bagara olako erabaki bat hartzeko eta gure eskubidea bada, behintzat bata izan edo bestea izan, igual zaindu behar dala. Hori, eta helduok igual tresna batzuk dauzkagu, desberdinak bagara edo desberdin pentsatzen badugu, baina umeak igual ez dauzkate tresna horiek ez da. Nire alabak esaten zidan, eberak ez duela desberdina izan nahi klasean. Orduan, berzelako kurtsoa datorkigun. Eta nik bai eskatuko nuke, hori, hausnarketa, eskola kritiko bat, erreflexioa edo hausnarketa dagoen eskola bat, hitz egiteko eta iritzi desberdinak jasotzeko askatasuna dagoen eskola bat, eta askatasuna ere bai txertatu nahi duenak txertatzeko, maskara eraman nahi duenak eramateko, norbaitek sentitzen badu maskara eraman behar duela, horrela babestuago sentitzen delako eroan dezala, baina sentitzen duenak ez duela eraman behar, bere egunerokotasun horretan oxigenoa falta zaiola eta ez duela behar, librea izan daitela ez erabiltzeko maskara, ez da? Ez hidrogela botatzeko edo ez, eta txertoa jartzeko edo ez. Uste dut, bai kalean eta batez ere eskoletan, ze horren inguruan ari gara, askatasun hori egon beharko litzatekeela iraietik aurrera. Hori, pentsat niri eskola hori gustatuko litzaidake. Orain dela ditzentzun hori ez da osasuna askatasunerik bare. Bueno, esaldi horregaz, joango gara amaitzen, gustora hartu dugu, ezta? Hitz egiteko eta gogoetarako espazio hau. Eskertu nahi diogu Estiri egin duen ahalegina, ze nahiago zuen erderaz gaztelaniaz hitz egitea. Baina bikaina duzu, oso ondo. Baina ulertzen dugu egia da segurtasun gehiago eukiko zenuela bestean, baina ganda guztiz oso ondo egin duzu. Eskerrik asko laguntzeagatik. Eskerrik asko Leire. Eta eskerrak eman nahi dutzeguz, Ainarari, Madariaga, Estibalizeri, eskerra ere bai Oizmeni telebistari, aukera hau ematen duelako, apurtxo bat elkarrizketako saioak egiteko. Eta eskerrak Izkamizka elkarteari. Eta bien bitartean, osasuna zaindu eta ondo bizi. Hurrengora arte. Agur.